Zugiak ez, baina angila bai, Vale. Errekako landare eta animaliak errespetatu, kabixak eta daude, gero ere kontuz, zintxa gorrixak ipini ditugu, burni batzuk ezin diatara. Orduan, zintxa gorrixa ikusten bali magozue, ebitau, bale? Aurkariak errespetatu, bakarrik balio du, urretako pistolak erabiltzia, bai? Ezin da bultzain eta, bale? Eta ez da bizkortasuna kontutan izango, ondo pasatu, bale? Kokua! Baloia ere erregaluan! Zein ere dau pina! Hemen pina! Pina zalia gazteak zure!
baita. Ole! Zaintza garrazki dako igo bururatu zitezioen bizikleta baten egia eta volantia jartzea. Bueno, ba. Marka egiten den, egia zen, neko kultu namortundua, berrogetan egin